Kaixo, kaixo. Bueno, gaurkoan Pitagorasen teorema aztertuko dugu. Pitagorasen teorema betetzen da triangelu zuzenetan. Hau da, eduki behar dugu triangelu bat, zeinen angeluetako bat zuzena 80 gradutakoa den. Honetaz gain, kontutan hartu behar dugu beste gauza bat. Triangelutako aldeetako bi izango dira katetoak, eta bestea hipotenusa. Hipotenusa izango da alderik luzeena, eta katetoak beste biak. Beraz, gure kasuan A aldea hipotenusa litzateke, eta B eta C aldeak katetoak. Bale, behin hau jakinda, Pitagorasek zer dio? Pitagorasek dio hipotenusaren karratua berdin bi katetoen karratuen arteko batura dela. Hau da, A aldearen karratua marrazten balin badut, honen azalera, hau da, A berbi, izango dela zer? Katetoetako bakoitzaren azaleren batura. Goazen frogatzea hau datuekin. Suposa dezagun, gure triangelu honetan, hipotenusaren balioa 5 dela, kateto luzeenaren balioa 4, eta kateto motzaren balioa 3. Formula aplikatzen balin badugu, haren ordez 5 jarriko genuke, eta gero 4 gehi 3. 5 berbi 25 izango da 16 gehi 9, 25 berdin 25, ikusten dugu egiaztatuta geldituko litzatekela. Ikusiko dugu orain, geometrikoki egin daiteken beste adibide batekin, orain argazki bat aterako diot liburuari eta txertatuko dut hemen, ea ikusten duzuen ongi. Bale, hemen geometrikoki zer ikusten dugu. Geometrikoki bi kasuetan dauzkagu karratuak eratuta zer? B gehi C aldea dutenak. Bale, beraz, printzipioz, bi karratutxo hauek berdinak izango lirateke. Alde guztiak B gehi C direlako. Bai? Orduan, adibide honetan egiten dugun gauza bakarra, zer da? Ba, azalera hau, zati berdinetan zatitu. Lehenengo kasu honetan, zer egiten da? Hartzen balin badegu, BC lauki zuzena, B txikia da, BC lauki zuzena, A deituko diogu lauki zuzen horren diagonalari. Zertarako? Hemen triangelu zuzen bat edukia izateko. Beraz, lehenengo honetan egiten duguna da, ez dakit ikusten den hor ongi, lauki zuzena eratuko banu, diagonalak jarri. Bai? Beraz, eukiko genituzke hor, 4 diagonalak. 4 diagonal hauekin ze ikusten dugu? Gelditzen zaigula A berbi, ezta?
Beraz, karratu hau izango litzateke zer? A ber bi gehi lau triangelu zuzen. Bai? Hemengo hau ezabatuko dut. Bigarren triangelu honetan berriz, zer egiten dugu? Eratzen ditugu karratuak bai beren kasuan eta baita, bai zeren kasuan eta baita beren kasuan ere. Beraz, bigarren kasu honetan, zer eukiko genituzke? B karratu gehi C karratu gehi zer? Lau triangelu zuzen. A, B, C, A, B, C. Bi karratu hauek, hasieratik, bai, berdinak dira. Ondorioz, hemen dauden lau triangelu hauek eta lau triangelu hauek ezabatu daitezke. Eta zer gelditzen zaigu? A ber bi berdin B ber bi gehi C ber bi Pitagorasen formula. Bale, honetaz gain, formula hau zertarako erabiltzen da? Formula hau erabiltzen da guk aldez aurretik jakiteko, suposatu triangelu badaukagula eta jakin nahi degula triangelua zuzena den ala ez. Guk badakigu A ber bi berdin B ber bi gehi C ber bi betetzen dela triangelu zuzenetan. Ondorioz, suposatu, niri esaten baldin badidate, bani zer dakit, daukadala triangelu bat, 70 zentimetro, 240 zentimetro, eta 245 zentimetro neurtzen dituena. Zer egingo nuke? Aldirik luzeena zein da? 245. Hori hipotenusa bezala izendatu. Eta beste biak katetoak. Katetoen kasuan zein den B eta zein den C esateak ez du garrantzia, berdin du. Beraz, zer egingo genuke hemen? 245 berbi berdin 70 berbi gehi 240 berbi da. Kasu honetan kalkuluak egiten balin baditugu, zer lortzen dugu? 60.025 berdin 62.500 dela. Beraz, betetzen ez denez, ez da zuzena izango. Baina jakiteko ze motatakoa den, egin behar dugu beste gauza bat. Badago irizpidea jakiteko triangelua den zuzena, kamutxa edo zorrotza. A ber bi berdin B ber bi gehi C ber bi balin bada, triangelua izango da zuzena. A ber bi handiago B ber bi gehi C ber bi balin bada, triangelua izango da kamutxa. Eta A ber bi txikiagoa balin bada B ber bi gehi C ber bi, triangelua izango da zorrotza. Bai? Beraz hau ikasi beharko genuke eta goiko kasuan ze ikusten dugu. Hipotenusaren karratua dela zer? Txikiagoa bi katetoen batura baino. Beraz, goiko kasu honetan ez da zuzena izango, zorrotza baizik. Bai? Eta gero, dago beste kontzeptu bat, ezagutzea interesgarria dena, dela hirukote pitagorikoak. Hirukote pitagoriko kontzeptua zer da? Hirukote pitagorikoak dira Pitagorasen baldintza edo teorema betetzen duten balioak.
Adibidez, goiko kasuan, 3, 4 eta 5 hirukote pitagoriko bat litzateke. Eta hau bezala, 11, 60 eta 61, badaude hor zeinbat hirukote pitagoriko. Momentuz honekin. Gero arte.